Hemendik 10 urterako bizun bat programatu daiteke. Badakizue 50 urtetara programatutako korreo bat bidali daitekela. Zenbat, noizko? 50 urtetara? 50 urtetara. Nik idatzi diet nire etxeko gazteei, Bai, hemendik 10 urtetara gutun bat. Benetan? Eta Bai. jaso egingo dute? Bai. Hemendik 10 urtetara? Bai, bueno, hain behi da ongo di eta mehatxu indite igual ez duela kontoi izan, baina kontui baldin badue. Baina arriskutsua da, ez? Ustea prestatuta euskal gauzak nola dauden hemendik Depende. 50 urtetara, klaro, behar du izan oso gauza ez dakit. Bai, hau oso Baina pertsonala gauzak da. bizitza aldatzen da, eta euskalo, ez dakit. Bai, nik nahi dutena da, beraieri gaur Bai. hain ongita txukun induten zerbait gogorarazi eta oso eskertu. ondo. Hori Eta- nahi diet. Hori beti ondo jaso. Eta Bai, hemendik hori da. hemendik 10 urterako bizun bat programatu daiteke, ze behar bada gure seme-alabek nahiago dute bizun bat. Ja, gutun Bizun bat. bada baino, ez? Gutunaren oso polita da, baina bizumaren agian nahiago dute.